Erakundetan gagozanok, konfiantza sortu behar dugu, konfiantza eragin, bertara inbertsioak erakartzeko eta jarduera ekonomiko berria sortzeko. Azpiegitura onak ditugu, industria sare aurreratua, prestakuntza ona, segurtasun juridikoa, fiskalitate erakargarria, baina hori dan hori konfiantzagaz lotu egin behar da. Entzuten dakien erakundeak izan behar gara, enpresai lehiakorragoak izaten lagundu behar deutsegu, nora ezean balantzak aibili barik eta joko arauetan zentzubako aldaketak ebitatuz.